2018 urtera arte emakumeen eta gizonezkoen saria etzen berdina. Emakumeek gutxiago kobratzen zuten, 2018az geroztik aldiz berdin. Talde irabazleak 25.000 euroko sari ekonomikoa, trofeoa eta bandera eskuratzen ditu. Horrez gain, arraunlari irabazleek banderaren erreplika txiki bana jasoko dute. Urte askoan Donostiako banderaren egilea Itziar Alduntzin donostiarra izan da. Donostiako Etxaide kaleko Jostun tailerrean ikasi zuen bandera brodatzen. 2017. Urtean baina, Valentziako enpresa batek egin zituen, eta kontrako iritzi asko egon ziren, kritika asko. Orduan, berriz eskuz broatzeko lehiaketa zabaldu zuen udalak, bandera egiteko 7 metro eta erdi oial behar dira. Bandera preziatua da, preziatuena ia arraunlari guztientzat. Banderaz eta aipatutako ordainsari ez gain, 9. aldiz jarraian, adegik 5.500 euro eta trofeo emango dizkio modalitate bakoitzean, denborarik onena lortzen duen Gipuzkoako traineruari. Oraingoz, Orio da bandera gehien lortu duen taldea. Ea gaur, nortzuk lortzen duten.